Proiektu honek Europako Erkidegoko Life finantza tresnaren laguntza jaso du. Life ireki bai, ibaiari bizitza eman. Handi eta txiki 11 presa kendu ditugu, 11 oztopo gutxiago uraren jario libreari. Haietako batzuk harresi itzelak ziren. Pasabidei esker, muru iragan gaitzak gaindigarri dira orain arrainentzat. Oztopoz beteriko espezie migratzaileen ibilbide neketsua arindu dugu harresiak murriztuz. Enborrak uretan, Europar bisoiari babes ematen dion egurra da, izokinaren habitata hobetzen duena eta ibaiertzen igadura murrizten duena, biodibertsitatearen mesedetan. Eta Amerikar inbaditzailearen populazioan eragin dugu Europar bisoia babestearren, beharra bazuen. Presak eraitsita, plazerrez aztertu eta kontatu dugu ibaiaren zati horretan eta bere inguruetan ematen diren aldaketa geomorfologikoak. Agerikoa da zenbateraino baldintzatzen zuten presek Leitzaran ibaia. Habitat ezberdinak ugaritu dira. Ibaia gaur anitzagoa da, konplexuagoa. 507 arraini ezarri dizkiegun mikrotxipei esker, orain badakigu arrainendako zer iraganbide diren gaindigarri eta zeintzuek egiten duten huts. Izokin atlantiarrari agitz lagundu diogu. Gaur, bidasoaren arroan izokin indartsuenek ur emari egokiekin Elizondo gainditzen dute 64 kilometro egiten dute. Leitzaranen ere 61 kilometro egin dezakete. Ibai honetan bertan, orain arte gizakiok garraiatzen genituen izokinak, orain bere kabuz iristen dira ugaltzeko. Mutur luzearentzat garrantzitsua da menu egokia, eta orain inguruotako jatetxeak hobetu dizkiogu. Gainera, ura harrapatu behar izan gabe zenbat diren konta dezakegula frogatu dugu, haien arrastoei esker. Kolaka eta lanproia hurbiletik segitu ditugu ere bai. Ziur gaude, egitasmo berriek agerian utziko dituztela ibaiek eta errekastoek ematen dizkiguten zerbitzu ekosistemikoak. Lehen goratzeek bestalde, uraren esparru zuzentaraua, habitatena eta uholdeena betetzen laguntzen digute. Parte hartze mailak berretsi digu, gure ibaien etorkizuna elkarrekin eraiki nahi dugula. Izokin babesle kanpaina bat, harrapatutako 9 izokin pisifaktorian ugaldu dira eta ibaira bizirik itzuli. 2 ibaien babeserako protokolo bertako arrantzale elkarteekin eta 153 arrantzaleren parte hartzeaz. 3 bisita ibaietara 4 jardunaldi, 5 tailer, 7 batzar, 9 sentsibilizazio ekimen 259 pertsonen parte hartzearekin, 20 hitzaldi eta kongresu, 24 ekimen 600 voluntariorekin, 659 ikasle eskola programan, 3.000 bisitari oztoporik gabe hobe erakusketan, 57.000 bisita irekibai.eu webguneari. Bai, ibaiari bizitza eman diogu. Life ireki bai.